Bertsiolintzari buruz izketan ederra dela, zuk espero ez duzu talde batek egitea, zuri asko gustatzen daizu kantu bat, baina ez zenuena espero kantu eta kantu hori talde horrek egitea. Alegia, deno ditugu gure gustoko taldea, gure gustoko kantuak, eta gero kantu bakoitzaren, talde bakoitzaren estilistikaren arabera pentsatzen dugu, bueno, agunek egin ditzake bere kuerdakoen zeko kantuak, baina derrepende zure gustoko talde batek abesten du zure gustoko beste talde baten kantu bat modu ez usteko. Gusto hori denoi gertatu zegoela hori bezala mostra. Ja, eta hori hori da, subidoi bat. Eta arte horretan, hori behar duzu edo lo, edo gozaria prestatu, edo dena delako bat. Eta benetan, ezagutzen ez duzun sukalde batean gozaria prestatzea, ez esnatu eta gozaria prestatzea, ez jakitea zer dagoen frigorifikoan eta gauzen bila aztea eta horrekin gozaria prestatzea, ez bakarrik zuretzat, baizik eta ondoko gelan lo dagoen etxeko jabearen zat bihotzat. Hori da, kantuaren bertsioa egitea nola.